Teacher Elizegi. Teacher Elizegi. Osongi, ze pozik gauden hemen Lazkaoko ikastola. Nere ikasle berriak hementxe daude. Prest! Azterketarekin hasteko. Baietz, nere eskuinaldean dago. Xabi. Eta nere ezkerraldean. Tatjan. Osongi. Xabi, zurekin hasiko naiz, bai? Galdera. Urduri zaude? Pixka bat. Normala da. Azterketa gogorrak izaten da. Nola mugitzen da erloju baten segunduen orratza? A. Eskuinera. B. Ezkerrera joten da orratza. Eta C. 30 segundu eskuinera eta 30 segundu ezkerrera. A. Eskuinera. Gure Xabik esaten du, segunduen orratzak A. Eskuinera egiten dira. Dudak izan ditu? Xabi, begiratu nire eskuinera. Bai, osongi Xabi. Zer ikasi behar da abokatua izateko? 3 aukera. A. Unibertsitatean zuzenbidea ikasi behar da. B. Egia esateko eta gezurra ikusteko mentalismo master bat egin behar da. Eta C. Kriminologia, zientziak eta natura ikasi behar da Deustoko Unibertsitatean. A. Gure, Katxalinek esan do, A. Unibertsitatean zuzenbide ikasi behar dela. Piskat pentsatu du, claro, etzen erraxa galdera, behitu Katxalin. Bai, osongi! Zergatik jaten ditugu eskuetako azazkalak. Zu jaten aldituzu batzutan. Bai. Ea, igual jakingo du. Bai, aberrako da, berak badaki. Zuretzako da galdera, Xabi. 3 aukera. A. Estresa, nerbioak edo itxura direla eta modu automatikoan egiten dugu. B. Azkazalak luzeak direnean, nahi gabe buruak esaten gaitu. Eta C. Vitamina mordo bat dituztelako azazkalak. Azkarita, azkorin, azkenik. A. Gure Xabik esaten du, A. Nervioak estresa, bai, osongi. Osongi izatea. Nola esaten da ura ingelesez? 3 aukera. A. The hour. B. Water. C. Winter. Water. Hala izango te da. Bai, alaxe da, osongi, water. Water asko edaten aldizuzu. Ai, dudak dituzu. Zer gustatzen zaizu edatea, Katxalin? Coca-Cola, Fanta naranja, Fanta limon, trinaranjuz? Denak. Denak, claro. Nortzuk jasotzen dituzte Goya sariak? A. Futbol jokalariek. B. Sukaldariek. C. Aktoreek. C. Aktoreek. Bere dudak izan ditu. Ze sariak ziren Goya sariak. Baina asmatu duzu, bai, osongi. Realearena futbol zelaian, Realearena, askotan zaletuak kanta hau abesten dute. Entzun ongi. Norena da kanta hau? A. Mikel Erentzun. B. Mikel Laboa. C. Mikel Goñi. B. Mikel Laboa. Tita batean, Katxalin. Ez que nire furgonetan abeste hori dauketa jartzen dozeinena dan, eta Mikel Laboa da. Ona, furgonetan ikusten duzu Mikel Laboa jartzen dula. Eta zu ja memorizatu egin duzu. Bai. Ez que txikitatu daketa. Zi ona. Asmatu du. Asmatu du, bai ez, jaro egingo ditugu denak, oso ongi. Xabi, zure domina. Jakintasunaren domina, Katxalin jarri zure domina. Eta ez da domina bakarrik, xalok ere merezi dituzue. 10 xalo egingo ditugu, bai? Venga.